Esan dut ez da, azken batean, izan diagnostikoko ebaluazioa esaten du. Bi diagnostikoko ebaluazio daude, bata barne ebaluazioa eta kanpo ebaluazioa. Barne ebaluazioa ikastetxeak egin beharko lukeena eta kanpo ebaluazioak hezkuntza sailak iberen bidez egingo lukeena. Orduan, izan diagnostikoko ebaluazioak edo etengabeko ebaluazioa, ebaluazio mota guztietan daukagun erronka nagusia da nolabait ere ikaslearen gaitasun edo guk deitzen dugun kompetentzi oinarrizko kompetentzi guztiak ebaluatzea da erronka. Zailtasun hori edo nolabait ere erronka hori ez da bakarrik diagnostikoko ebaluazioan. Etengabeko ebaluazioan ere erronka hori badago. Gertatzen da jakina, ebaluazioan egin dezakezu ebaluazio kuantitatiboa eta ebaluazio kualitatiboa. Ebaluazio kualitatiboak askoz ere posibilitate gehiago eskaintzen dizkizu, batez ere zera kompetentzia guzti horiek ebaluatu ahal izateko. Proba baten bidez, lehen aipatu duguna, eta proba baten bidez, ez dintzen du nola batean elkarrekin bizitzeko kompetentzia, norbere izaten ikasteko kompetentzia edo ekintzailetza kompetentzia ebaluatu. Behar bada baizea kompetentzia komunikazioena, hitzezkoa edo digitala, edo ikasteko kompetentziak baldin, eta kompetentzia espezifikoko ikastarlo bakoitzean uztartzen bali badituzu eta horren bidez ebaluatzen bali badituzu. Beraz, erronka hau ez da bakarrik diagnostikoko ebaluaziorako bezikan ebaluazio guztietarako. Diagnostikoko ebaluazioan ikastetxe barruan egiten baldin bada, proba estandarrak edo egin ditzazketzu, ikastetxean egin dit presta ditzazke, baina biti beharko du osagarri bezala ebaluazio kualitatiboa hori osatu alizateko eta oinarrizko kompetentzi guztiak ebaluatu alizateko. Eta hezkuntza sailak egiten baldin badu kanpo ebaluazioa, baita ere ezinezkoa da proba estandarren bidez, oinarrizko zehar kompetentzi guztiak ebaluatzea. Hor, aurkitu beharko dira sistemak, non ikastetxearen informazioak nolabait hezkuntza sailera bideratu beharko lirateke. Orduan, nik uste dut zailtasuna pixka bat hortik ikusiko dituzen, ez da. Es importante que sepa todo el mundo que ayer desde el departamento se enviaron unas instrucciones, aclaraciones, mejor dicho, sobre diferentes conceptos relacionados con la evaluación en general y con la evaluación de diagnóstico en particular, con la evaluación de tercero de primaria, con la evaluación de sexto de primaria, etc. Entonces, es importante también leérselo. Creo que responden a casi todas las preguntas que se han estado formulando y por eso precisamente se han enviado. También a los servicios de apoyo también se han enviado esas aclaraciones. Bueno.